orain bideo honetan lehen esan dugun bezala, saiatuko gara pilota leku aldatzen berriro, eta orain azkenengo maila denez, zailtasuna igoko da eta kasu honetan hemen daukagun mamua agertuko da eta katua harrapatzen saiatuko da. Beste bideotan egin dugu moduan, lehenengoz goitik egingo dugu eta gero azkenengo momentu batean goitik txukunduko ditugu, esaldiak esanez, denbora gehiago jartzen eta azkenean joko hau guztiz ondo egoteko ez. Beraz, esan bezala egin behar duguna da pilota hemen jarri. Beraz, pilota berriro harrapatzen duenean, beste mezu bat bidali beharko du. Eta saiatu gauza bat esan beharren, gauza bat pentsatuko du. Eta zer jarri esakegu. Saiatu azkenengo aldiz harrapatzen. Saiatu azkenengo aldiz pilota harrapatzen. Hau bidaltzen dugu, eta hau bidaltzerakoan holan jarriko dugu gero hau argiago geratzeko. Saiatu azkenengo aldiz harrapatzen, pilota berriro joango da leku berberera, lehengo leku berberera, eta zazpi, eta itxein egingo du katua unkitu arte. Eta momentuz horrela utziko dugu pilotaren asuntoa, baina gero txukunduen beharko dugu. Katua berdin. Eta ere gauza bera gertatuko da, baina pilotak mezu bat bidare egin du. Saiatu azkenengo aldiz pilota harrapatzen. Honek berdin, ezta? Kontrol hartu eta saiatu azkenengo aldiz pilota hartzen eta zer? Berdina bikoiztu eta berriro ere katua honetoriko da. Hemen ikusten du hiru hauetan zerbait falta dela. Eta da, horma aurkitzen badugu berriro hasierara joan behar garela, ezta? Beraz, hemen jarri beharko dugu badakigu eta beraz. Eta bidali ez da ikusten hemen. Zer esango digu. Bidali saia hemen jaten duena saia berriro hor murkitu gabe. Saiatu berriro hor murkitu gabe. Eta hauetan ere, ezta? Berdina jarri beharko dugu. Denetara bidali saiatu berriro hor murkitu gabe eta hor murkitu gabe katua harrapatu egin baldin badu hor murkitzen badu lehen holan hau ez zeukan. Beraz, hor murkitzen baldin badu gelditu egiten zen eta hau jarrez gero orain berriro ukitu egiten da eta ona bultatu egiten da. Vale? Lehen esan dugu hori katua bultatzen zela eta berriro ibiltzeko gai zela. Eta hemen dagoen pilota ona pasatu egin dugula. Baina hemen zer falta da. Eta da mamua agertu behar dela. Mamua esan dugu hirugarren maila baten agertzen dela. Eta beraz hasieran ez da agertzen. Orduan, hasieran eskutatu egingo dugu.
hau ja baina, bukatuta daukagu, baina zer gertatzen da, hori alatuko azkenengo daukagu, mezu hau eta bidaltzerakoan, saiatu azkenengo aldiz pilota harrapatzen, editatu ematen diogu, mamuarentzako ere ailegatzen da. Eta joko, saiatu azkenengo aldiz eta pilota sartu, harrapatzen, zer gertatzen da, adibidez jarriko dugu ez dakigu, mamu handi egia da, itxaron, txikiago jarriko dugu, adibidez. adibidez, Bai, horreta. horitan Hemen, badago. eundara logeta lau, eunda berrogeta mabi. Eta Eundara logeta lau, eta eunda azken berrogeta moduan mabi. jar dezakegu kronometro eta bueno, gure Pilotak, izango da esaterakoan, pilota saiatu azkenengo aldiz pilota harrapatzen, harrapatu izatea, katua, pilota esan dugu aldiz joango harrapatu dela, izatea, denbora tarte baten. etorriko dauna, eta mamua hemen Eta agertuko da. denbora Baina izango zer da gertatzen da, mamua agertuko da, ez dakigu eta zer egingo du, eunda katua harrapatzen saiatuko da, ezta? katua Eta hori nola egiten da? oso astira Bueno, dut. lehenik eta behin, Eta beraz, hemen eskutatu egin dugu, adibidez, baina orain segundo jarriko ditugu. ikusi behar da mamua jokuan parte hartzen duela. Kontrola dogadoaz eta errepikatuko dugu noizera arte. Bakasu honetan katua Banderatxoa ematerakoan aurkitu arte, hori da bere helburua, ez da esango katua harrapatzea. Eta nola gure ez dugu mamua mugitu behar, mamua bera bakarrik mugituko da. Eta nola, honekin. baina karo, hemen ez dago hau egiteko Katua jartzen dugu. variable bat egin behar dugu. Eta hemen ematen diogu variable berria, katuaren eta denbora jarriko dugu adibidez, denbora. katuaren Eta zer egin nahi lekura, dugu katua dagoen lekuan izango da, adibidez, joango da. esan dako 10 pausu mugitu. 150 segundu horiek igaro eta gero, Eta urrengo, ez jokoa dakigu bukatzea. bigarren Katua saiatu bigarren satia falta zaigu, eta orduan lehenago ematen dugu hemen, aurkitzen pilota. eta Horretarako bigarren mozorro hartu egiten dugu. denbora Eta orain, urrengo eta mozorroa jartzen dugu hemen, hemen jarri behar eta da. holan badirudi katua bezala Eta mamua ibiltzen duela. berdin. Honekin zer lortuko dugu, mamua denbora katuaren garantzi Beraz, joatea, baina berdin. hemen begira, Banderatxoa katuari pausu bakarra jarri dugu migitxerakoan, eta beraz, hartzen du, 10 pausu jartzen badizkio guk honetan, mamuari azkenan oso azkar harrapatuko dio. Beraz, eta orain egin 0,6 jarriko diogu. Zergatik, gauza berri bat katua ezin delako hormetatik pasatu, baina mamua bai. 150 Vale? segundu baino Eta orain, urrengo bideoan ja pilotak hartzea. jokoarekin Beraz, hemen jokoa beraz, amaituko dugu jartzen eta txukunduko dugu. badaukagu jauza asko. Adibidez, gure izango zen kasu honetan hau, ezta? Izango zen 150 150 segundu jarriko hemen. Eta izango zen gure denbora adibidez hemen jarriko dugu 150 segundu. Guk egiten dugun denbora 150 segundu, baina handiagoa bada, horretarako hau hartuko dugu hemen, zer gertatuko da? Hau jokoa bukatuko dela. Programa guztiak hori esto geldituko direla. Eta, bueno, ja bukatu egin dugu programa osoa, eta saiatuko gara ikusten ea ondo dagoen ala ez. Venga, guazen ba. Kaixo, lagundu pilota bilatzen, mesedez. Bagoaz. Denbora gehiagi jarri dut, baina eske
adibidez kasu honetan dagoen lekuan ukitzen baldin badu horma, ba berriro maila berbera egin behar dugu eta denbora asko batzen da. Oso ondo, ea berriro aurkitzen duzun. Eta, ezin dut hormak zerkatu. Bueno, orain berriro saiatuko gara, ez? Ei ba, orain pilota aldatu da lekuz, eta hemen daukagu. Oso ondo, bilatu azken aldiz mesedez, epa, horma harrapatuko zaitut. Berriro goaz, eta mamua gure gana dator. Eta bueno, saiatuko gara mamua gu ez harrapatzen, baina denbora justu samare izango dugu. Gutxigatik ez digu mamu harrapatu. Bueno, oso denbora justua jarri dugu, saiatuko gara oso ondo. Eta amaitu egin da. Egingo duguna da denbora gehiago jarri, adibidez ba enda 70 segundu. Segurazki behin baino gehiagotan edo ez, behin baino gehiagotan nahi gabe ba mamuak harrapatuko zaitulako edo hor maukituko duzulako. Eta hori ba katuak esango digu hemen, ez? Ba 200 segundu dituzu, 200 segundu dituzu, 3 aldiz pilota aurkitzeko. Eta hori da, ezta? Emango diogu, eta kaixo lagundu pilota bilatzen mesedez. 200 segundu dituzu 3 aldiz pilota aurkitzeko. Vale. Eta, bueno, ja, honekin ja amaitu da jolasa.